Jepa lagunok, galdera bat daukat zuentzat. Ezagutzen alduzue pirata famaturen bat? Nik bai. Auritz berrin nago berriz ere, eta lurralde honetako pirata famatua nire laguna da. Pizka bat traketsa da, baina oso maitagarria. Partxe bat dauka begian, eta ez dauka ezkerreko eskurik. Horren ordez, kako bat darama. Hemengo herritarren oso laguna da. Erraldoi taldean sartu zen aspaldi, asko gustatzen baitzaio dantzatzea. Auritz berriko sorginari bezala, sustoak ematea izugarri gustatzen zaio, baina ez zaio inoiz ondo ateratzen.